Bueno, Beasainen gaztelaniko klaseak ematen dira. Klaseak astean bitan izaten dira. Astelehenetan eta ostegunetan. Ordutegia 10etatik 12tara. Gure klasetan denetatik daukegu. Gehienak emakumeak dira. Batzuk alfabetatuak eta beste batzuk alfabetatu gabe. Orduan gu normalean personalki egiten dugu lana beraiekin. Buenos días, soy María Ángeles, vivo en Beasain y hace ya unos años que estoy jubilada y vengo aquí. Estoy muy satisfecha de esto porque creo que sirve a las personas que vienen y a mí también me da gusto. Te da sensación de que eres útil, de que sirves a los demás para algo. Y bueno, pues doy clase solamente 2 horas a la semana. A mí no me supone mucho tiempo ni mucho esfuerzo. Y ellos vienen 2 días porque somos 2 a la semana, 2 voluntarias. Y entonces, pues estoy a gusto. La clase tiene diferente nivel, pero bueno, es enriquecedor, yo creo que para ellos y para mí. Y cuando tienen un nivel ya un poquito más alto, los que tienen más interés se van a EPA, que me parece muy bien, porque cada uno según sus circunstancias, su edad y todo, pues puede aspirar a más. Y la clase pues se me hace corta, amena, no es solo las letras, no es solo hablar o escribir, pues es también un espacio que para ellos en muchos casos es salir de casa, relacionarse y bueno, normalmente son de varios países, que también eso enriquece, aunque algunas veces coincide que son todos del mismo y hablan mucho entre ellos del mismo idioma, que si fuera cada uno de un país, pues igual se verían más obligados a hablar en español. Pero bueno, yo creo, a mí me parece que vienen a gusto y entonces yo también me siento a gusto. Ya está. Bueno, nire izena Elena da, eta orain jubilatu berria, eta animatu naiz parte hartzea ekintza honetan, arrazoi desberdinekatik. Alde batetik, urte asko eskaini dizkiot irakaskuntzari, eta pertsonalki iruditzen zitzaidan oso egoera egokia zala, nik aportatu nezakeen guztia, delako aukera bat, neska hauekin konpartitzea. Beraiek nahi dutena da, hizkuntza ikasi eta gure kulturara egokitu. Eta iruditzen zait, nire esperientziatik, hori aportatu dezakedala. Eta bestetik ere, nahi nuelako, zerbaitetan lagundu, Urte asko egin ditut irakaskuntzan eta iruditzen zitzaidan hau zala bide egoki bat, jarraitzeko horrekin. Eta sensazioa, egia esan 2 hilabete daramatzat, eta oso sensazio onak ditut, asko aportatzen dit talde honek, beraiek izugarrizko borondate ona dute ikasteko eta gainera oso esker onekoak dira. Orduan, ematen diezun guztia hartzeko prest daude eta asko betetzen dit. Benetan animatzen zaituztet, parte hartzea, askotan ez da jakiten ere, nik ere eskerrak eman behar dizkiot nire lankide ohi bati, berari esker ere, inguratu nintzelako honea. Eta esaten dizuet, egin behar dana da, borondatea izan, dauzkazun 2 ordutxo edo 3 eskaini astean, eta animatu zaitezte. Bueno, klaseak emateaz gain, egiten dugu ospakizun batzuk. Adibidez, kurtso bukaeran edo Ramadan bukatutakon, ekartzen dituzte pastelak eta denetatio, haiek egindakoak. Eta egun horiek izaten dira oso oso politak. Beraien ohiturak ezagutzen dugu eta gero edateko tea. Baina ez tea botila normal batean, ez, ekartzen dute kriston tramankuluak, baso txiki txiki batzuk, oso bereziak. Bereziak, eta, bueno, oso oso ondo pasatzen dugu beraiekin.